Xalbak kontatzen gabiltz. Xalba Ramirez, arratsaldeon, ze moduz? Arratsaldeon. Eli Fuengo, arratsaldeon, ze moduz? Arratsaldeon ilaski. Bueno, gauza interesgarri bat, dakargu, Euskara Bildua jardunaldiak aitzaki emongo digu, Euskara eta teknologia berrien inguruko gogoeta egiteko, hori bakarrik ez. Indartsu dator 7. edizioa, Xalba gogoeta egingo dugu, teknologia berriekin nola lortu biztanlearen, gizartearen, jendearen parte hartzea egoera demokratiko eta gizarte demokratiko eta gobernu demokratiko batzuen aurrien. Hori da buruz esan dut eta papelekin asko zobeto esan dut. Bai, aurtengo Euskara Bildua 7. Eta esaten izinen bezala, leloa da gobernu irekietarako teknologiak, ez? Eta, zer den gobernu ireki bat edo, igual, modan jarri da, bai, 2009an Obamak arazulako Open Government txosten bat, baina baita gero ostean ere gondiren herri mugimendu asko, 2011ako plaze mugimendua, bai, Maiatzaren 15ko mugimendua adibidez, eskatu dutela, ez, gobernuen irekiera bat, ez? Eta orduztik bereziki, garrentasun atariak, open data, ez? Piskat, teknologia berriek ahalbidetu duten zerbait, baina herritarrek eta herri mugimenduek ere eskatu duten zerbait, eta hor eman den harreman horretan, hitz egiten ari gara asko, garrentasun atariez eta besterako parte hartze politikez, baina gobernu irekia pixkat haratago da, ez? Hitz egiten ari gara garrentasuna bai, baina lankidetza eta parte hartzea ere bai, ez? Orduan, hiru hauek nola uztartu, hiru hauen harremana nola garatu, hortaz arituko gera, ez? Eta bistakoa dena, ez? Teknologia batek ez du lortzen gizarte eraldaketa bat, baina beharrezkoa da ere, ez? Orduan, hau guztia nola egin euskeratik eta euskararako, ez? Hori da pixka gure jardunaldien ere oinarri bat, ez? Gobernu irekietarako teknologiak urriaren 25ean Donostiako Santelmo Museoan izango da, esan dugu Euskara Bildua jardunaldian 7. edizioa, gardentasuna, parte hartzea, lankidetza, gobernu irekia, ez termino, interesgarria bebai, prest gauz, Eli, horretarako, bestaldetik? Nik uste dut jardunaldiak antolatzaren arrazoia ere, Euskara Bilduak beti dauka divulgazioko asmo hori, ez? Eta Xalbak oso ondo definitu duen bezala, gobernu irekiak zer dien, da ze mugimendu datozen, gako bat aipatu du, ez? Lankidetza beharra. Lankidetza, instituzio publiko azken finean gizartearen ordezkari direnak, eta gizartea beraren artean. Hor, gizarteak berak, gizarte bezala ere, behar dugu aldundu eta elkarlan horretarako prestatu. Orduan, jardunaldiaren helburua ere bada pixka bat, bai instituzioetan lanean ari den jende ordezkari politiko izan daiteken edo den, eta baita ere gizartearen artean, divulgazio eta pedagogia lan hori egiteko ere, ez? Gauzak beste modu batera egin daitezke, demokraziai buruz asko hitz egiten da, baina benetako aplikazio hori nola eman daiteken beste modu batetara, beste joera batzuen aldean, azken aldean Xalbak esan duen bezala, mugitzen nahi dien beste kontestu sozial batzuen arabera, goazen pixkat pentsatzera hori, eta gure prismatik, teknologia ardatz bat da, eta euskera beste bat. Gai ezberdinak azken urtietan, eta zuen jardunaldi hauetan landu dituzuenak, irekiak izaten dira, izena eman da, eta guztientzat, gero, egitarau zehatza daue bai, egitarau buruz galdetuko dizute, Xalba, zuk, izlarien lekua behartuko duzu, itzalditzu bat egingo duzu, baina esaten abiena, danari bidratuta, baina ze helbururekin, azkenien, honi buruz zeo zer dakinantzat, danantzat, ze lortu nahi da honekin guztiarekin? Esan dago Elik esan bezala, divulgatiboa izango da, eta beraz guztientzako irekia da, izen ematea doainik bai, eta igual goizez izatean, ez da guztien eskuragarri izango, baina bai, erabat irekia, eta dudari gabe hitzetan eginena, ez, badauka... Gai oso interesgarria da, Hori, badauka, bai, herritarrentzat, parte hartze politikoan interesatu dagoen edozein herritarrentzat, edozein erakunderentzat, bere burua zabaldu nahi duena, eta parte hartze hori bultzatu nahi duenentzat, ez. Ze askotan igual egon daiteke ere, mokoka ibiltze bat, herritarrek erakundei eskatu, eta erakundek herritarrei eskatu, baina inoiz ez koinziditzea, ez? Askotan igual ikasi behar dugu, ez? Erakundak ikasi behar du nola zabaldu ondo, ez dela nahikoa
atari bat jartzarekin, datuak informazio bihurtu behar dira eta herritarren gana iritsi behar dira, eta herritarra herri mugimenduak jakin noiz eskatu daiteken da zer eta nola lortu, ez? Eskariak eta exigentzia horiek aurreratzea. Orduan, guztientzako dira interesgarri eta aurrera begira lan ildo bat izatea nahi dugu ere, ez? Bai guretzat, baina baita ere, gurekin lankidetzan aritu nahi duen guztientzat ere, ez? Euskara Bildua jardunaldiak aukera berriak sarean esaten gabiltzana, sekulako tresna dira, bebai teknologia berriak eta horrek dakarten guztia, eskara atzien geratzen ari bez, honelako kontuekin, lanean zabiltzate zuek buru belarri honetan? Bai, gertatzen dena da, hau guztia oso azkar doala. Eta zaila da, eta hori, nolabait ere lotzen dugu kultura libre honen kontestuan, ez? Zaila da euskara bezalako hizkuntza txiki baten kasuan, hor punta-puntan egotea. Baina, nik uste dut, zorionez herri honetan badaudela hainbat ekimen eta hainbat eragile akuilua jartzen horretan ez despistatzeko eta horregaitik da besteak bestean garrantzitsua aipatzen gabiltzan elkarlan hori, ez? Bai batek eta bai bestek ikusten dutena mahai gainean jarri eta ekiteko aukera daukatenak askotan agintean daudenak dira, beraz, hor elkarlan hori ematen bada, askoz ere aukera gehiago zabaltzen dira, ez? Garrantzitsua dela hori mugimendua guztia. Gero, ikusten gabiltzen, informazioa eta oso txukun jarrita zuen web horrian agertzen da, zenbat galdera interesgarri hor ikusten ari garen promorretan bebai, gobernu irekietarako teknologia zergatik eta zertarako. Xalba Ramirez, itzaldia. Ez, nik aurkezpen maten joan. Eta boitzetan egin gai hau, ez? Besterik gabe, zer lortu nahi dugun, hitzak ez da nahikoa zerbait irekia deitzea, irekia izateko, eskatzen ari garena da osotasun bat ematea itxuran, baina praktiketan orduan pixkat errora jumar da eta teknologiak lagundu behar digute hortan ez, horren zerbitzura egon behar du. Teknologia batek bakarrik ez du aldatuko ezer, orduan behar da pixka gogoeta bat eta hori da azkenan galdera nagusia, ez? Ikutzen ari gara, ertzak irekian gehitzen direnak, ez? Igual izlari bakoitzak pixkat kokatuko du, saiatuko da, galdera horrek irekitzitun beste galdera horiek ere, hoiei heltzen, ez? Galdera hoiei. Mentxa dukadalako, nola lagundu dezake teknologiak gobernu baten gardentasunean? Oso galdera interesgarria. Ze esperientzia ezagutzen ditugu bertan eta kanpoan? Zer dira datu irekiak zertarako balio dute? Zer abilera mota izan ditzakete? Bai, horiak hau orduan, esan dago, izlari bakoitzak pixkat erantzuten saiatuko da... Aurrera pentsik bet guri, ez da? Hori ez, bai. Azteko dakagu Xabier Barandiaren, dela oso nazioarte mailan asko ibilitakoa, software buru jabetza ikuspegi batetik, software askearen ikuspegi batetik, Ekuadorren Flock Society-ren sortzailea dela, buen bivirren, buen conocer nolako bat egin zute, nola software askea Creative Commons lizentziak jakintzaren arlo guztietan eman, estatuaren maila guztietan nola aplikatu, proiektazo, kriston tipoa, eta Bartzelonan aritu da ere, decidin.org-ren sorrerarekin, eta oso tipo interesgarria, eta beziki buru jabetza teknologikoaren gainean, ez? Gero, Iñaut Grazia bai, dela Horretako Errenteriako udaleko parte hartze zinegotzia. Eta berak, ingo duna pixkan nola, saiatu dira zerbitzu guztiak batzen, ez? Eta interneten jarri, aplikazio batean jarri, ez? Hori da, beraien lan hiloetako bat, erreztasuna egitea. Eta hor, baina, ze retizentzia da, ez da nahikoa, esaten genuen, ez da nahikoa aplikazio bat eukitzea, app bat sortzea. Ez, lortu behar dugu, udaletxe osoko teknikari, langile, zinegotzi, kargu guztiak, preste egotea aldatzeko inertziak eta barrez, kasu praktikoa, ez? Bai, oso potoloa da. Bai, eta honekin beste galdera batzuk, nola lagundu dezake teknologiak herritarren benetako parte hartzea lortzen, aipatu duguna, nola bermatu eskubide demokratikoak teknologiaren bidez, euskara bezalako hizkuntza gutxitu batentzat, gobernantza ireki baten testu inguruan aukerak arriskuak baino gehiago dira,
Galdera hauek guztiak erantzuten badituzu, Eli. Ez da gutxi, ez da? Ez da gutxi izango. Edizio ezberdinetan gai interesgarriak jorratu dituzte, eta ni buruz hitz egin dugu aurretik be bai. Ataratzen diren ondorio guztiekin zer egiten duzu gero? Kontua da zaila dela. Naiz eta gu saiatu gai baten esparru desberdinak jorratzen goiz batean, zaila da gero erantzun, tesi moduan, ez? Erantzun batzuk topatza. Baina nik uste dut, bertara joan edo streaming bidez eta... Hori oso garrantzitsua, streaming bidez jarraitu izango da. Bai, EITBek egingo du streaminga, jasotzen badu informazio hori beti pizten dira ideia interesgarriak, kafe garaian harremantzeko aukera dago, eta gero Xalbak esan duenari gaineratzea, guzti honetan, adibidez, software libreak guretzat berebiziko garrantziak, berak software libre bezala ditun konnotazioengatik, ez? Eta hor irikitzen dela, gure bezalako herri batentzat aukera anitzak, eta kultura eta librea den guzti horren inguruan teknologikoki aurrera egiteko, ez bakarrik teknologikoki, zanet, horri lotuta badago burujabetza teknologikoaren idea, mai gainean egongo den beste gai bat izango dela, bizkat Xalbak aipatu duen bezala, Xabier Barandiaranen diskursoaren hildotik besteak beste. Nik uste egin eta gero be, gonbidapentsu bat egin beharko dizuedala, urriaren 25 eta gero, oso oinarrizkoak ematen duen gauzak direlako, baina ez dakinik oso ondo kokatzen garan bebai eta oso ondo lertzen dugun, guztia ze baliogarri izan daiteken aurrera begira bebai, horretan lanien basabiltzate, azken ideia bat, etxeko azerekin geratu behar da, lanien zabiltzate azken aldian honekin guztiarekin, ze ideia geratu, zazpigarren edizio honetan ikusiko dana, eta orain arte egindako bideari dagokionez, Xalba. Uste ari ginela komentatzen ez, gustatu gultzeko errora begira ere jarraitu alizatea norabide honetan ez. Esan dakoa erakunde publikoekin gobernu irekiaren ikuspegi horretatik, baina orokorrean burujabetza teknologiakoaren ikuspegitik, software askearen ikuspegitik, bai, minimo eskubide demokratikoa lortzari begira eta ipatzen ari ginen, parte hartze eta herritarren alduntzeari begira, eta baita ere, euskararen erabilera normalizatu baten bidean. Azkenan, Eli komentatzen ari zenako, ez? Ez du zentzurik euskara bezalako hizkuntza batean teknologia pribatiboak sortzea, ez? Haundiagoa inglesa bezalako hizkuntza batek egingo dolako. Hobeto, merkeago eta handiago, ez? Guazen gu gutxienez beste balio batzuetan, elkarlana oinarri ukitzea, sarean ere eta teknologian ere, eta teknologiaren burujabetza, izan da dira tresna bat partekatzeko daukagun jakintza eta euskara. Zer ideiarekin garatuko gara, Eli, amaitzeko? Bizka bat hitza hartuz Xalbak utzi duen lekuan, hori guztia gauzagarria eta errealitate bihurtzeko oso garrantzitsua dela instituzioetatik eragitea. Lizitazio bat demagun, lizitazio bat dagoen momentuan, oinarri eta baldintza izatea, produktu teknologiko hori librea izatea. Markoa ondo ezarria eta bar. Eta hor bueltaka gabiltzan enpresek ere, testuinguru horretan mugitzen ikastea, ez da erraza batzutan, eta hor, hartzea, alduntzea horretan, azken fina. Guk jasotzen ditugu, ontarteko maite goiniren bitartez bai, honi guztiari buruzko pistak. Egun ematen, bera dagoena, gonbidatuko zaituztez, eta ingo hemen mai inguru luze bat gaiari dagokionez. Xalba Ramirez, Amaitzako komunikazio sailetik, etorri zara eskerrik asko Elipongo, Amaitzako kudeatzailea. Eskerrik asko zuri. Plazer bat arrozarro ikusti, Urriaren 25 izango da, jardunaldia, zazpigarren edizioa, mila esker.